Kaixo, ni Natalia Marcos naiz, 21 urte ditut, Lizarrakoa naiz eta Lizarraldeko enpresa batean lan egiten dut mantenimenduz. Kaixo, egunon, pasa. Orain laneko motxila eta futboleko motxila prestatu behar dut. Kirola orain asko praktikatzen dut, futbola 3 egunetan egiten dut eta baita orain egun guztietan kirola egiten dut. Baita lanean, aritzen naiz, 3 turno egiten ditugu lanean, goizez, arratsaldez eta gauez, eta arratsaldez joaten naizenean futbola ezin dut egin, beraz, bakarrik crossfita egiten dut. Hemen Lizarran ikasi nuen, ofizialian, lehenengo egin nuen erdi mailako ziklo bat, mekanizado deitzen dena, eta justo COVID hasi zen, eta ezin nituen egin praktikak egin, beraz proiektu moduko bat egin nuen, eta ondoren ez nekien ondo zer ikasi, eta Lizarran mekatronika deitzen da, eta sartu nintzen palante, aber zer zen, eta asko gustatu zait. Justo nire enpresan, enbega deitzen da, eta bertan denetarik gerta daiteke, pizka denetarik ukitzen dugu, elektrizitatea, muntai, desmuntai, egiten dugu denetarik, eta niri gehien gustatzen zaidana mantxatxea da, eta motorrak adibidez, kendu, jarri, eta hori. Ni txikitatik beti gizonekin denbora asko pasa dut, eta beti bat gehiago izan naiz. Nik ez ditut arazorik izan, ezertarako, eta beti bat gehiago izan naiz, beti superondo nirekin, eta superondo. Esan dudan bezala lehen, niri ez zait ezer kostatu. Orain dela 12 urte futbolean hasi nintzen eta bertan ez zegoen nesken taldea, beraz mutilekin hasi izan nuen, baina laguneak zirenez beti ondo. Eta nik uste hori lagundu egin dit gero ikasteko, gizonen munduan egonda arazorik gabe egotea. Orain talde asko daude, nesken taldeak, baina lehen hori, 6. mailan hasi nintzen eta ez egoen nesken taldea, beraz jolastu nahi baldin bazenuen, mutilekin jolastu behar zenuen, eta hori agian oztopo bat izan litzateke jolasteko edo mantenimenduan ni bakarra naiz. Enpresa pasadan urtean 50 urte egin zuen, eta lehenengo neska mantenimenduan naiz, 50 urtetan, eta hori, oso harro, eta hori. Hasieran, enpresa berria zen ez niretzat, ez nuen inoiz enpresa batean egon, eta pixkat urduri, kokatzen pixkat non egoen, baina nire lankideak, Lizarrakoak direnez, guztien artean ezagutzen gara, eta beti oso erraz jarri didate, egia esan beraiek superondo nirekin, beti bat gehiago esan dudan bezala, eta oso harro beraietaz. Nire kasuan mundua denez, mantenimiento eta hori, neska oso gutxi daude, geroz eta gehiago daude, baina nik uste pasua eman behar dela aurrera joateko eta beldurra ez izateko, agian atxera ematen zaizun gauza, nik adibidez neska bakarra nintzen klasean,
eta hori egia esan beste neska batentzat, adibidez, neska bat ere segotea, pizkat beldurra eman aldizu, baina aurrera eman behar duzu, geroz eta hori neska gehiago daude, eta nire hori enpresan neska bakarra naiz, baina beste lanetan neskak daudenez, laguntzen dizute, oso pozik daude zu hor egoteaz, eta beti rifar batekin agurtzen zaituzte, eta hori. Baita egia esan, ingenierian, neska oso gutxi daude, nik uste linea blanka da nabea handiena, nire enpresan, neska bakarra dagoela ingenierian, eta hori baita pizkat impactatzen zaizu, gaur egun bakarra egotea, eta dena mutilak izatea, baina pizkanakan ikuste geroz eta neska gehiago egongo direla. Lehenengo ondo informatu behar zara zer den mekatronika, mekanizado mundu hau, eta pizkat interesatzen baldin bazaizu aurrera. Sartzea, zeren niri adibidez asko gustatzen zait, mundu hau, egia esan beti zikina zaudela, baina niri hori asko gustatzen zait. Eta zerbait un poco bibo, baldin bazara, eta gauzak ukitzen, desmontatzen, etxean edo kanpoan, hau zure mundua da, eta aurrera egitea. Nik uste oraindik gauzak asko aldatu behar direla, eta egia esan lehen esan dudan bezale niri ez zait tokatu horrelako egoerarik bizitzea, baina dakit vegan adibidez protokoloak daudela, erasoren bat gertatzen baldin bada pertsona bati esateko zer gertatu zaizun eta ea zer egiteko. Ez dakit nola diren zehazki, baina dakit protokolo batzuk daudela, zerbait gertatzen baldin bazaizu, arazoren bat baldin duzu salatzeko eta martxan jartzeko konponbidea. Eta lanean egia esan harreman oso ona daukat nire turnoan dauden neskekin, eta inoiz ez didate esan zerbait gertatu denik. Barnean sentiarazten bizitzeko gogoa kalboan zaudenean, barnean sentiarazten barruan sortzen dena, barnean daukadana barruan sortzen dena. Hasieran esan dudan bezala, 12 urte daramatzaia futbolean jolasten, eta egia esan futbolera hastea ezen niretzat erreza izan, zeren ez zeuden nesken taldeak hasi nintzenean, eta mutilekin hasi behar nuen. Nire lagunak izan da pizkat beldurra edo ez dakit ematen zidan, eta ez nekien edo sartu edo ez sartu, eta denbora asko kostatu zitzaidan pauso hori emateko. Gaur egun, ja super ondo eramaten dut hori, eta egia esan desberdintasun handiak daudela nesken futbolean eta mutilen futbolean. Egia esan mutilak indar gehiago daukate, baina neskena da gehiago taktikoa, baloia mugitu eta hori. Eta gaur egun ikusi alden moduan oraindik futbol profesionalean arazoak daude. Adibidez, orain dela hilabete bat edo horrela lehenengo ligan, Barça adibidez, lohaztu zuten zelai batean kondizio oso txarretan
eta mutilak bertan jolastu behar baldin bazuten, ez zuten jolastuko inoiz, eta hori nabaritzen da oraindik. Baina poliki, adibidez, bi talde jolasten dutenean zelai handi batean, ikusten da jendeak apoio asko ematen ari dela, adibidez uste dut Camp Nouean pasan urtean 37.000 pertsona edo horrela joan zirela, eta hori harrotasuna adierazten du, eta poliki gauzak aldatzen joaten ari dira, baina egia esan, adibidez hemen guk, mutilen lehenengo taldea jolasten baldin badu guk, baina horretik, gero gure aita lagunak eta ja geratzen dira guri ikustera, eta mutilei adibidez geratzen da tol pueblo, eta hori nabaritzen da oraindik, gauzak asko aldatu behar direla. Orain bildu, jatera eta lanera joango gara. Originala den zerbaiten, kopiaren kopia, otra bazofia. Zuk duzun tatuaje bera, tatuatuko du. Hemen egia esan, kooperatiba bat denez indizeak markatuak daude, adibidez mantenimendua 1,45 edo horrela du, eta operario batek 1,40 edo gutxiago. Beraz hori hemen ez da gizona ala emakumea izan, eta egia esan, adibidez beste lanpostu batzuetan agian bai hori nabari dezakela, baina hemen ez. Eskailera horietatik sartzen zara enpresara, eta hemen fitxatzeko egiten dugu. Ondoren, hemen daude bi aldagela, gizonezkoa eta hemen emakumezkoa. Justo hemen nabe nagusian gaude eta bertan gero ikusiko dugu, baina kimiko asko daude eta hori osasunerako oso txarra da, baina beste gauza honak Lizarronda zaudela, denak ezagutzen garela, eta hori. Hemen pixkat denetarik egiten da, 3 nabe daude, hau da nabe nagusiena, hemen oskailu eta labentzako tiradoreak egiten dira, hemen ikusi alduzuen bezala. Gero ikusiko dugu beste bi nabeak, bat juntak deitzen da eta bertan juntak egiten dira. Adibidez, deposito batean ura ez pasatzeko zirkuito elektronikoetara eta horrela. Eta bestean deitzen da teklauz eta bertan zirkuito elektronikoak eta holan egiten dira. Hemen makina asko daudenez, batzuk handiak, besteak txikiak, eta adibidez hor atzean dago bat, 3 daude deitzen direna, rotatiba 1, rotatiba 2 eta rotatiba 3. Bertan polbosko aluminio asko ateratzen da eta jartzen zara komun kristo. Tendentziaren esklabua naiz, modari amen. Lanera iristen naizenean, hemen eguneroko jartzen dugu. Arratsaldez, gauez eta goizez, pizkat irakurtzen dugu zer gertatu den egunean zehar, jakiteko ze aberia egon diren. Eta gero baita hemen operarioak bidaltzen dituzte, adibidez, makina ez dabilean, jartzen dute zer gertatzen den, guk ikusten dugu nork bidali duen, nondik bidali duen, eta gu ara joaten gara eta saiatzen gara konpontzen. Gaur arratsaldez nagoenez, pizkat hori, irakurtzen dugu zer gertatu den, hitz egiten dugu nagusia etortzea eta saltzea zer egin behar dugun gaur, eta hori. Gaur egun aldatzen ari da, baina egia esan, orain dela urte pila, emakumeak etxean geratzen ziren eta gizonak lanera joaten ziren, adibidez, ala obra, hemen mantenimendu edo horrelakoak. Eta nik uste oraindik agian ikusi daitekela lan horiek, adibidez, Ile Apaindegietan,
neskak daude edo igotzen zara hemen bertan ofizinetara eta gehienak edo parte handia neskak dira eta adibidez hemen behan gizon asko daude. Ni adibidez ez naiz ikusten ofizina batean, ordenagailu baten aurrean 8 ordu, imposible, eta hemen behan super ondo nago, da nire lana, gustatzen zaidana, ikasi dudan azkenean baita, eta lankideak oso erreza jarri datela, egia esan, azkenean haundiena hogeita piko urte ditu, ez nago ziur, eta txikienak gure adinekoak gara, 21 urte gara, osea, denok adin oso orekatutak daukagu, eta nik uste hori oso erreza jarri dela hemen oso gustora egoteko eta harreman oso ona daukagulako. Orain informazio askoz gehiago daukagula, adibidez interneta daukagu, eta agian, gizon batek ileapaindegia gustatzen baldin bazaio, sartu dezake Google, informazioa bilatu eta aurrera jarraitu. Nik uste du baietz, egia esan, praktikak egin dituen igogailuen mantenimenduan, eta bertan adin askoz gehiago zeukaten, beste mentalidade bat zeukaten, eta oso desberdina zen. Hemen nik uste adina asko egiten duela, eta hortaz harro nago. Bertan baita neska bakarra nintzen, eta beraz, como que impactaba pizka bat, eta egia esan, inoiz neska batekin egonez zirenez, pizkat agian bertan oztopo gehiago nituen, hemen baino. Beste mundu bat denez, eske oso alderant, beste gauza bat da. Hemen, eske, garo, igogailuetan bakarra joaten zen igogailu bat ikustera, hemen beti norbaitekin zaude, eta oso desberdina da. Hemen nagusienean ikusi aldaiteke, adibidez, 2 makina daude, deitzen direla Mori, berdinak dira, baina, bueno. Eta bertan, gehienetan gizonezkoak daude, eta dago beste leku batean deitzen dela embalaje, eta hor neskak daude bakarrik. Nik uste fisiko gutxiagoa dela, eta beti neskak jartzen dituzte, Morian baino, edo adibidez, eske berdin da, ze makinetan gizonezkoak daude. Depende ze makinetan bai, baina nik uste edo zein emakume lan hori egin dezakela. Baina egia esan dela txarra. Lan hori eta agian ebitatzen dute emakumeak bertan jartzea eta jartzea embalajean. Morian zaude plataforma baten gainean, 8 ordu, deskansoak daukazu, baina hori. Tiradoreak sartzen eta pistola pneumatika batekin tornilloak edo estutzen edo. Eta bestean, embalajean, bertan iristen zaie tiradoreak jamaitutak, prozesu guztiak eginak, eta beraiek errebisatu behar dute markak dituzten, nola dauden, gero kutxetan sartzeko eta bidaltzeko. Orain pizkat fabrika erakutsiko dizuet, eta enbalajera joango gara pizkat ikusteko nola lan egiten duten. Urte bat eta 7 hilabete horrela egingo dut ja. Bai, emakume bakarra izan naiz, 50 urte egin du fabrikaia eta bakarra naiz. Leku hau enbalaje, montaje deitzen da, eta hemen daukate bere lanpostu pertsonalak, hemen 2 makina daude, hau deitzen da automatika. Egiten dutena da jarri tiradoreak zinta batean, zinta sartzen da eta robot hori hartzen du, pintza batzuk dauzka, hartzen du tiradorea, jartzen du leku erdian, eta robota hartzen ditu pedestalak. Hemen prozesu guztia amaitu da, eta honak hartzen dute,
Eta hau egiten dutena da, hartu banan-banan, begiratu, markak dituen, zikinak dauden, eta ondo baldin badaude, kutxetan sartzen dute, eta hau ja bidaltzen da. Orain nabe txikienean gaude, deitzen dena juntak, hemen sartzen baldin bagara, ikusten da oso txikia dela. Eta hemen bi leku daude, hemen bi prensa daude, eta gero hor daude serigrafiak deitzen direnak, bertan jartzen dutela torri eta ikusiko dugu. Hemen ikusten den bezala adibidez honetan, serigrafia honetan, hau pantalla deitzen da, eta bertan marrazki bat dauka, jartzen dutena hemen, ongi ajustatuta eta hori, tinta moduko bat botatzen diote, eta egiten duena hau da plastiko batean serigrafiatu, eta gero hemen sartzen dute, labe honetan, 1000 piko gradutara iristen dena, eta ja ateratzen dira produktua sekatuta eta ja bidaltzeko. Azkenean, nik uste neska batek noizbait pentsatu baldin badu mantenimendua ikasi edo zerbait mekanizadoa adibidez ikastea, agian atzera ematen duen pausoa da dena hori, klasean dena gizonak izatea, ea nola sentituko zaren, eta nik uste azkenean barrera horiek aurre egin behar diogula, geroz eta neska gehiago egoteko, eta azkenean mutilak baita ikusteko ez dela arraroa neskak arloa horietan aritzea edo horrela. Eta nik uste ez dela bakarri gauzen emakume bat aldatu behar dena, baizik eta sozialki, ez. Pixkat mundu hau interesatzen baldin bazaizu, edo destornilladorekin motorrak ukitu, zikintzea eta horrela gustatzen baldin bazaizu, nik uste hau dela zure lana, pixkanaka sartu, probatu eta gustatzen baldin bazaizu, horrela. Gizonak bakarrik ez daudela, osea, geroz eta emakume gehiago daudela, eta nik uste geroz eta emakume hori gehiago egongo direla. Praktikak amaitu nituenean, egon nintzen hilabete bat ez nekiela zer egin, eta nire tutorearekin hitz egin nuen, eta berak ona nire kurrikuluma bidali zuen, oso ondo hitz egin zuen nitaz, ni asko zor diot nire tutoreari zeren berarengatik hemen nago, eta gaur egun oso pozik nago. Eta hori, ona etorri nintzenean karrizketa egitera, pizkat esan zidaten, azaldu zidaten, pizkat neskak bilatzen ari zirela, eta beraiek ofizialean galdetu zuten ea neskak zeuden mantenimenduko ikasketekin, eta nire kurrikuluma bidali zuten, eta deitu zidaten, ona etorri nintzen, eta barrura. Mantenimenduan bai, denak oso gazteak gara, 22 urte, 23, 26, horrelako. Klasean egia esan, inoiz zait horrelako zerbait gertatu, azkenean Lizarrakoak ginen edo Lizarraldekoak, eta guztien artean ezagutzen ginen, eta beti hori. Agian erdi mailako zikloan sartu nintzenean ez nekien ondo zer zen adibidez mekanizado, eta sartu nintzen zerbait egiteagatik, eta pixkat erdi mailako zikloan beldur gehiagorekin joaten nintzen, egia esan txikiagoa nintzelako, baina goi mailako zikloan azkenean lagunekin joaten nintzen klasera, eta